Orain, aplikazioarekin, egungo estatu eredu ukatzailearekin jarraitzeko eta benetako haustura demokratikoa eragozteko saiakera egiten nahi dute. Frankismotik eratorritako eredu politikoa krisi sakonean dago, erabat itzatuta. Krisi horren adierazle da erregimenaren oinarri diren PP eta PSOEren zilegitasun krisia. Pasa den igandeko hauteskunde emaitzak hor daude, honen lekuko. Espainiar eredu honek ez dauka agenda demokratikorik. Ez Espainiako estatuaren menpeko herriontzako, ez herritarrentzako. Abdikazioarekin eredu ukatzaile zaharkitu horri hala edo nola eusteko alegina egin nahi du erregimen zarrak. Frankismotik ari zuzenarekin datorren estatu ereduak ordezkatzen duen ukazioa da. Euskal Herriaren ukazioa eta diktadura frankistarekiko haustura demokratikorik eza. Eta eredu honen adierazle nagusia da Espainiako erretxea. Ukazioaren simbolo gorena, Euskal Herria Bildutik behin eta berriro salatu izan duguna. Azkenengoz, duela aste gutxi, Juan Carlos eta Felipe Borboikoak Euskal Herriera egindako bisita hartan. Juan Carlos Borboikoak abdikatzearekin batera 1977an abian ipili zuten frankismoaren erreforma fasea amaitu egin beharko luke. Izan ere, 37 urte geroago, Espainiako estatuaren menpeko herri guztion ukazioa bere horretan mantentzen da, benetako demokrazia eza agerian dagoela, hain zuzen. Orain, koroa, buru batetik kendu eta beste batean jarri nahi dute, besterik gabe. Herrien ukazioa eta estatu eredu ez demokratikoa bere baitan mantenduz. Euskal Herria Bilduren deia, beraz, orain dela 35 urte, haustura demokratikoa eragotzi zuten eragile politikoei. Ez dezaten orain gauza berbera egin. Egin ezazue Euskal Herriaren aitortzaren eta erabakitze eskubidearen aldeko autu garbia. Benetako haustura demokratikoen mandadin, lanean jarraituko dugu EH Bildutik, dudarik izan. Gure herriak bere geroaren jabe izateko eskubidea duelako. Eskubide hori gauzatzeko borrokan jarraituko dugu. Euskal Herria Bilduk Euskal Herriaren burujabetza osoaren aldeko autua egina dauka. Euskal Errepublikaren aldekoa alegia eta norabide horretan indarra biltzeko deia egiten die herritar guztiei, euskal herritar guztiei. Gora Euskal Errepublika! Gora! Gora Euskal Herria eskatuta! Gora!